Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, orain bai, Tolosako inauteriak amaituta berriro ohiko gaietara itzuliko gara. Baina triste gaude, Iñaki. Baduzu zerbait Tolosarrak alaitzeko? Noski, begira, izena jarri nahi diot gaurko egunari. 1959ko otsailaren 3 musika hiltzen eguna izan bazen, martxoaren 2 musika jaio zen eguna izan daiteke. Askotan aipatu dugu otsaileko egun hori musika hiltzen eguna bezala ezagutzen dela. Bari Holly Richie Valens eta JP The Big Booper Richardson hegazkin istripu batean hil zirelako Don McLean abeslariak American Pie abestien The Day That Music Died izena jarri zion egun horri. Gaurko egunez hainbeste musikari jaio ziren, ziur askorentzat martxoaren 2 dela musikaren jaiotza. Musika mota batekoa behintzat. Has gaitezen. Gaurko egunez, 1952an jaio zen Lou Reed, estatubatuar rock abeslari, musikari, konposatzaile eta argazkilaria. 1964an The Velvet Underground musika taldea sortu zuen John Callerekin batera. Andy Warholek bere besapean hartu zuen Lou gaztea, pentsa bere opera primaren azal ikonikoan Banana Warholiar hori, eta honen sinadura bakarrik agertzen dira, eta Lou Factoryko ohiko bihurtu zen. Han modeloekin, zinemagileekin, artistekin eta oroar New Yorkeko farandularekin ibiltzen zen. Festa horien eragina ez, Reeden abestiek lotxerik gabe hitz egiten zuten drogez, heroin edo I'm Waiting for the Man abestietan bezala, edo sexuaz, Venus in Fursen. Askorentzat ordura arte inorketzuen horrelako musikarik egin. Inorket zituen era horretan erretratatu gizartearen pultsio sekretuak. Mila 1970an taldea utzi zuen eta etapa berriari ekin zion. Bakarkako ibilbide luze eta emankor baten hasiera izan zen. Reeden bakarlari ibilbide horretan funtsezko pertsona izan zen David Bowie 1972an bere maisulan handia ekoitzi zuena, Transformer. Biek zuten sexualitatearen, androginearen eta glamurrarekiko zaletasuna. Albuma erreferentzia homoerotikoz beteta zegoen, baina batez ere abesti ezagun bat zekarren, Walk on the Wild Side. Lou 2013ko urriaren 27an hiltzen Hamptonseko bere etxean. Hilabete batzuk lehenago gibel trasplante bat jaso zuen. Bere heriotzak eragin zuen inpaktu handia bere ondare artistikoaren azken froga izan zen. Orduan guk ere paseatu ezagun bizitzaren alde basatitik. Holly came from Miami, FLA. Hitchhiked away across USA. Plucked her eyebrows on the way, shaved her legs, and then he was a she. She says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey honey, take a walk on the wild side. Lou Reedek 6 urte zituela Rory Gallagher jaio zen, irlandar gitara jotzaile, konposatzaile eta ekoizlea. Blues rock, rhythm blues eta rock musika egiten zuen. Bere bakarkako diskoengatik da ezaguna batez ere eta Taste Music taldearekin 70ko hamarkadan egin zituen emanaldiengatik. Gallagher Londresen hiltzen 1985ko ekainaren 14an 47 urte zituela. Eta gaurko egunez, baina 1962an Jon Bon Jovi estatubatuar musikari, abeslari, kantagile eta aktorea jaio zen. Beraz, 60 urte betetzen ditu gaur. Runaway, You Give Love a Bad Name, Living on a Prayer, Bad Medicine, I'll Be There For You, Always, edo It's My Life bezalako abestien sortzailea da. Baina soinu bandak ere egin izan ditu. Young Guns pelikularako egindakoagatik Oscar sarietarako izendapena jaso zuen. Aktore lanak egin izan ditu, bai, Bon Jovik 14 filmetan hartu du parte aktore gisa. 2009an When We Were Beautiful bere biografia dokumentalean behin betiko zinematik erretiratuko zela esan zuen, baina 2011an New Year's Eve taldeko kide izan zen. Entzun hau. Once upon a time, not so long ago,
Ze mashup guapoa, Bon Jovi eta Coldplay. Bai, ez dut uste elkarrekin lan egin dutenik, baina urtebetetze bera dute. Gaurko egunez jaio zen Chris Martin. Coldplay taldeko abeslaria. Abeslari, musikari, konpositore eta koitzle diskografiko ingelesa da. Mundu mailako ospea lortu zuen 2000 urtean Yellow singlearekin, abesti horrek rock kantu honenaren Grammy sarirako lehen izendapena ere ekarri zion taldeari. Ondorengo albumengatik kritikaren gorazarrea eta laudori ugari ere jaso zituen ez pentsa. Look at the stars, look how they shine for you. Everything you do, yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you. Baina Iñaki uste dut ezin diogula gaurko egunari musika jaio zen eguna izena jarri. Gaurko egunez musikaren munduko hainbat heriotza aipatu behar ditu. Adibidez, gaurko egunez, 1981 Serge Gainsbourg frantziar musikari, musikagile, abeslari, idazle, aktore eta zinemagile hil zen. Eta 2017an Gata Katana, andaluziar artista, rapera, olerkari feminista eta politologoa hil zen 25 urte besterik ez zituela. Yo no camelo perfume de Nina Ricci, sin más del libro de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esas bichis, no sea que de repente me escuchen y se compinchen. Os lo tengo dicho, os lo dejo hecho al punto. La teoría King Kong no apunta, facilito tronco. Musika jaio zen eguna ezpada, itxaron, nik beste izen bat daukat. Gaur bertsolaritza jaio zen eguna izan daiteke. Gaurko egunez jaio baitzen, Jose Joaquin Erroizen intxauspe, txabolategi ereinozun Gipuzkoar bertsolari izan zen, ezagutzen den lehen bertsolarietakoa. Txabolategiren garaikoak ziren Fernando Amezketarra, Izuelako Artzaina eta Zabala bertsolariak. Historian ezagutzen den lehen bertso neurketa Bilabonako plazan jokatu mentzen, 1801 Zabala eta Txabolategi ziren bertsolariak eta Fernando Amezketarra epaimaian zegoen. Baina bertsolaritza berez pixka bat lehentxago jaio zen. Ez dugu gaurko egunaritzena jartzen asmatuko orduan. Ez, nik proposamen bat daukat, Gaur, Euskarazko irratia jaio zen eguna izan daiteke. Izan ere, 1922ko martxoaren 2an, maiztasun finko emititutako lehen Euskarazko irratsaioa hasi zuten Joseba Zubimendi eta Ander Artzelus kazetariek Donostiako Union Radion izan zen. Haien pausoi jarraituz guk irratia egiten jarraituko dugu. Gaur Xabier Erkizia datore dobesan da dagoeneko gure estudian daukagu, Zumalakarregi museora iritsi aurretik geldia-elitxo egingo du hemen gurean. Pok Don Carlos proiektuaren barruan, gaur Xabier Erkizia soinu artistak zinema etzen sekula mutua izan, solasaldia eskeniko du, aipatutako museoan eta gauzak badauzka guri kontatzeko. Duñotik aratago beste bat erakutziko du, baina mereziko du itxaroraldiak. Eta Birkit proiektoren azken lana ezagutuko dugu, inertzia. Aizue, martxoak biditu gaur eta asteazkena da, bai, bigarren kafearen laborategian aje pixka badago. Zuekin jaun Andreoak Tolosako inauterien kolpea, uholdea, olatua eta zuloa bizi eta pairatzen ez duen bigarren kafetar bakarrak gaur. Iñaki Lasaitura, arratsaldeon. Arratsaldeon, Tolosarrak. Goiuri Ezeizarandia, esan dute mendik oso, jantzi doktorea dakarzula gaur. Ai, eski hotza daukat. Hotza daukazu? Aje egunetan, gorputza egoten data fresko. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 349 du. Arratsaldeak segituan izango ditu 4 eta 10 martxoak dagoeneko bi, enez konturatu nin martxoan sartu ginenik. Ara, sorpresa. Hala, eta hemen txegara irurak zuekin urrengo 2 ordutan gozatzeko musika asko, soinuen inguruan hausnarketa asko, eta nordaki sorpresatxoren bat ere izango ote dugun. Gelditu hor naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean.
dago aztarna dena ezabatu inork ez ditu ikusi lekuko berririk ez baina direnik ez ukatu Nik igual gaur maite dut bat baino gehiago esango ditudanez, nire gaurko maite duta da gogoan etzenituen biniloak jasotzea. Ara? Bueno, maite dut hori eta kontraesanak, ze Durangoko azokatik atera nintzen kontraesan batekin. Uste dut ezken nukeela, sortzaileok, han saldu behar, dagoeneko eskuartean ez daukagunik, baina trampatxoan erori nintzen eta pasadenaren binilo hau erosi nuen, eta gaur, bapatean iritsi da, posta zerbitzua, eta enekin oso ondo zertzen, binilo itxura bazuen, baina enoken buruan binilorik zai, baina bai, banuen binilo bat oraindik jasotzeke, eta pasadenaren lan hau zen, entzuten ari garen, goibel arnasten dute, kantua eta besteen bat dakartzan diskoarena, diskotzarra, ikaragarri ona. Eta goibel arnasten dute gaur Tolosarraskok eta iruditu zait saioa hasteko ere nahiko kantu egoki izan zitekela. Beraz, nire maite duna sorpresaz jasotzen diren diskotzar hauentzat. Juri resakaz egoteko maite dutan nahiko txukun ez da? Nahiko ondo. Espektatiben gainetik akaso? Bueno, tira nola, azkeneko egunetan etzaren etorri irratira pentsatzen nuen, zakukada bat maite dut ekarriko zen ditu, Ui, azken egunetan, atzo nintzen etorri, eta ostegunean. Ez? Ai, arrazoi. Gure entzuleak ere hasi dira hemen, dinbilitan bala, kaixo zer moduz Goiuri zuretxak eta ze politia, eta ondoren esan dute, gora resaka, kaixo, laska topatu alduzu epixukidea? Nire maite dut hori izan behar du. Ez du guten dira mondoteko spoilera torreta. Gorka dio, resaka de San Fermin, hombre, ez da gitu, San Ferminetako resaka oraindik etzen iritsiko, ez duen beste iraungo. Hori da, topatu duzu ekastina Hernani, ereino zu Hernani, gora irratia, gora, hortxe da biltza denak, Gorka, ez dakit duela bi urtetik hori zer den San Fermin resakari buruzari da, Arkakuxo. Ai, lasai, Arkakuxo, iritsiko da, eta joan ere joango da. Animo superinigi, eskerrik asko, nire maite duta da, dio Gorka, gaurko piztina neon naizela inbeste umekin, azezora mena ia itotzen naiz. Gorka kontu zibili. Eta bide batez esan du Gorka gauzatxoak datoz bigarren kafera, eta galdetu diote zer kontatu, ezin da kontatu, kafearin bila joan da inigo, animo, la. Ez du izango bazerikusirik doinuetatik aratago joatearekin, eta ez du erantzune Gorka. Gauzatxoak. Sima hotz batera Iñaki, lasa, etura, zein da zure maite duta? Pixukidea topatu dugula. Horre bile naiz, denoi kriston kakaman dizutela. Haizu lagundu pixukidea aurkitzen, eta bueno, atzo etorri zan, neskatxa bat gure etxea, pixu bat guztera, gustatu zitzaion, gure oso guztua berakin, eta baizko borbila. Ze ona. Ez jazu sinistuko, baina inauteritan, zure pixukide, zuk behartzen nuen pixukide horren bila ebili naiz, Lenguan topatu nituen Hernaniar eta Sasi Hernaniar batzuk, eta aritu nintzen, da ikusia zuen zure anuntzio Imanol Iribarrenek. Ikusita zegaten naziondu. Eta bazegiten zure. Egia esan nahin beste lekuetan jarri genuen, ezakigula nun ikusi zuen emakumenek. Ez genuen galetu, nun ikusi zu, baina bueno, idatzi zigun Facebooketikan, eta lortu genuen, gero esaten dute ez duela Facebookek inork erabiltzen, bera, bendikan
lortzen dira gauzak hortik ere. Begira zondo. Goiurik dio Instagramaren bakapa dela. Eta zure maite duta Goiuri zein da? Ba, begira, nire maite duta da, nahi gustatzen zaidala, ba, pelikuletan, telesaietan, bideoklipetan, kontzertuetan, abestietan, detaile txikietan fijatzea. Baina ez musikalki. Hau da, nik ez dizut esango, begira solo hau momentu honetan, eske bida nola sartu den bateria, edo, bueno, ez, ze naiz hartuko, ze ez daukat ikasketarik, edo hezkuntza musikalik. Baina gustatzen zaizkit, bestelako detaile txikiak. Adibidez, une batean, telesail batean, eskua nola jarri duen aktoreak, edo bideoklip batean, zer egiten duen begiekin. Eta gaur aritu nahi zentzuten, Alicia Keysek Times Square New Yorken eskaini zuen kontzertu bat, eta kontzertu horretan momentu batean John Mayer musikaria igotzen da holtzara, eta hasten dira, eta besti batekin, eta gozatzen, eta Alicia Keys hasten da parra egiten. Eta da oso detaile txiki, eta igual 2 segundo dira, baina niretzako abestiari ematen dio beste dimentsio bat, eta detaile txiki horiek maite ditut. Esango du soinu artista eta soinu sortzaile batek detaile txikiei buruz, Xabier Erkizia, arratsaldeon. Baita zureri. Ongit horri bigarren ez, gure bigarren kafera gaur, benetazko bigarren kafe hartu du baina Erkizia. Gaur hartu du kafea, baina zeikoan ez, baina nengoan bai. Aizu, abiatu aurretik, maite dut egin ari garela, zuri ere maite dut eskatu behar dizugu, zen maite du Xabier Erkiziak. Bai erra galdera. Gaur ez dut sobera egun goxoare egiarran, baino goizean ensaio bat izan dut, Lena Setienekin da Josebe Erazokirekin, bihar Bilbon jotzen duelako lehen aldiz, Lenaren disko berrian Familiar Minds argitaratu eta lehenengo kontzertua da, eta ensaioan egon direzuk aipatu zuen detaile horietakoak. Eta ni diskoan ekoizle bezalare, detaile horiek niretzako ez da kantuaren gainean dagoen detaile bat. Eski detaile hori gabe kantuz litzake berdina izango. Orduan gaur ensaio hortan maite dut mordo bat topatu ditut. Baina ez nagoen errapatu sobera humorez, erabiliko ditut alako txute txiki bat emateko vitamina baliera zara. Ze hona. Hemen idiote bihar eguzkia aterako dela, gaur tolosan behintzat eguzkia ere ikusi dugu ez pentsa, ez gaude hain gaizki, lasai, aurrera goaz. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zinema ez da sekula mutua izenburu erakargarri zein iradokitzaile honekin gaur arratsaleko 6:00 Ormaiztegiko Zumalakarregi museoan izango da solasaldia, aipatu dugun gure gonbidatuarekin, Xabier Erkiziarekin. Donostiako zinemaldiaren aitzakipean izan genuen bigarren kafean OGMR filma aurkezten ide gurdien soinutik abiatuta egindako ekarpen historiko eta antropologiko haura, zinema jaialdietan estreinatu zuen orduan, eta duela gutxi izango nuke Madrilen ere, lan hori erakusteko aukera izan dutela. Ikerlaria, soinu artista, ekoizlea, hori guztia ere bada, lesakarra, tartean bestelako proiektuekin ere bada, Billy Bau edota soinumapa.net bezalako lanetan, eta baita soinu banden konposizioan ere, beraz, menu osoa, aurkez dezaken pertsona ere bada. Baina zerk darama Erkizia Zumalakarregi museoraino? Azken hilabeteetan bertan ikusgai den Puig Don Carlos erakusketak, karlismoaren eta zineren arteko loturak aztertzen eta erakusten izan dira museoan, eta Puig Don Carlos filma bera eta besteen bat proiektatu dituzte,
eta zine mutuaren inguruan ariko dira gaur bertan. Izan ere, Puk Don Carlos, edo ez da egit nola oskatu behar den, hasi frantesez eta jarraituta ez da egit, filma mutua da. Edo zine mutuaren garaia eta estiloan kokaliteke, kontua da mutua, zinema ez omen dela inoiz mutua izan. Edo behintzat hori defendatuko du gaur Xabier Erkiziak. Bueno, agurtu dugu, beraz, ongi etorri, berriro bigarren kafera, Xabier. Eskerrik asko barriz ere. Ez dugu dena hankaz gora jarriko hasieratik, beraz, gaurko solasaldiaren izenburuak berak sortzen duen lehen galdera, hor txutziko dugu, zain, pixka batean behintzat. Zumalakarregi museora zuaz, baina esango nuke zela, lehenengo, harreman ere baduzura museoarekin lanagotik. Ez da giz fizikoki bertan izan dagoa zinen, baina harremana museoarekin baduzu ez. Bai, eta fizikoki behin gehiotan, eta gero bertako egiarran badutalako bertan lan egitu du Mikel Alberdi, eta Mikel Alberdi, erraunuke lehen aipatu duzu Ojemer pelikula eta idigurdien ikerketa hau, bada, segurazki, ingura ondo poltsiko ondo karteran ez dakit nola erra, baina dituen informante sekretu zera oitako, dealer oberena. Eta oberena espalma da bigarrena izango da. Orduan, bai, Zumalakarrekin aspalditik dut harremana, eta proiektu haunitzetan dokumentazio berdela, gauza berdela bertzea, behin gehiotan izan naiz bertan, eta beraiek lan egin. Orduan, bada pixka bat zornien bizita bat ere bai, eta, bueno, Puk Don Carlos pelikula honen aitzakean dituzten hitzaldi eta zera saio enten, berai proposatu ziaten naizu, zengatik ez, zerain, eta berexiki pelikula hortan hain xuxen, idigurdiak agari delako. Isilak, baina idigurdiak agari delako. Kokatuko dugu entzulea, Puk Don Carlos hau, esan daiteke, karlismoaren inguruan eginako lehen filma dela, euskal filma, garaian ere soinurik gabekoa, zinea mutua zela esaten genuen hortakoa, eta Puk Don Carlos filmaren parean sortu dute erakusketa hori, hainbat egitasmo aurrera atera dituzte, azken hilabete hauetan, proiekzioak, solasaldiak, analisiak, historia ikuspegitik, zinearen ikuspegitik, eta baita noski, kasu honetan, zinemagintzaren alor teknikoagotatik. Baina, nondik helduko diozu, solasaldiari edo, zein izango da ardatza? Bueno, hor bada, zera bat gertatzen dena garai hartan, pelikula 1921 da, eta gertatzen da, filmaren astapenetako urte horietan, etzegoela teknologiarik soinua jartzeko filmei. Orduan, defektuz deitu zaie, filme mutuak edo zinema mutua, baino ez hain bertze mutua zelako berez, edo mutua bezala ulertu izan zelako ez, bezik eta gero soinuduna etorri zelako. Orduan, elegia mutua zenean inorketzion mutua deitzen. Baina soinuduna iritsi zenean orduan hasi zitzaion aurrekoari mutua deitzen. Karo, nik ez dakite, adibide bat hartuko hitzaldi hortan Lumiarren haien historiako lehenengo pelikula dena, ez? Nola da, trena, iristen den trenaena. Eta hor bada mito bat. Filme horrei buruz, ez? Hori bota zen Parisko kafetegi batean, horako intelektualez betetako kafetegi batean, hora punta, imaginatu Paris garai hortan, 20. mende hasieran, ez? Halako zera bat, eta norbaitek aurkeztu behar du filme bat. Zer da filme bat inork ez daki zer den, ez da mutuare inork ez daki zer den hori. Imaginatu ezagun proiektorea. Proiektorek dauka bombila kaskar bat, gareko teknologiakoa, apenas indarri gabe, pantalla jakitera zer izango zen. Pareta bera edo mangire bat, zimurtua, ez dakit, egun argiz, segurazki, eta botatze dute zer hori. Eta karo, kronika batzuek, dioteren arabera, jendia, korrika atera zen, hori da, ez, izututa ustezuelako trena atera ingo zela pantallatik. Eta nik, ez dakit, behar bada gehiagitxo joaten ez, baina, horrek badu, alde batera bertzera beti badu abantaila bat, bertan ez egoteak ez, emati dizu aukera imaginatzeko. Baina, imaginazio importatu hori hartu beharrean, ni pentsatze dut, benetan hain tontoak izango ziren? Antzeden kafetegi batean, kafetegiko soinua, ez dakiz zer, zarata estitazioa, jende bet, eta proiektore kaskarrura, eta benetan aterako ziren izututa. Edo aterako ziren izututa kaso trenak etzuelako soinurik egin. Eta hori da nik planteatzen duan galdera, hortik abiatuta edo, ez? Alegia, soinurik ez duen horrek, bai, ze punturaino sortzen dugu beldurra, ez? Eta gure beldurrak zenbat daukate ikusten dugunetik, eta zenbat entzuten dugunetik. Alegia, kontrakoan, eta oraindik ere, zinema mutua pasata, soinudena pasata gero, filmetan, beldurrezko filmetan, ez, irudirik ez dagoenean eta soilik soinuekin kontatzen digutenan zehoze, denak erortzen gara zakuan. Bada zehozer hor, gure imaginazioak osatzen duena, eta oso indartsua dena.
Eta irudei hartzen dugun momentuan, jada, desbelatzen zaigu zeo zer, bai? Gure lasaitu iten gara, gure burmuinare azten da lan gutxea egiter, eta, bale, ja, boket informazioa, arrazionalizatzen dugu guzi hori dena. Orduan, galdera azken finan da, mutua deitzen dugu zinema hori ikusi behar dugunean, nola ikusi beharko genuke. Ez hori da galdera. Entzute saiatu beharko gineake, gai ote gara, ez bakarrikan zinema, erran ezagon margo bat, 17. mendean egina, margoak ez dute soinurik, baino eragin dezakete entzuneteko modu bat, edo gonbidatu dezakete entzutera, ni baiezkoan nago, baino, klaro, ez digute hori erakutsi ikastolan. Claro, eta sinestesiaren inguruan osnartu dugunean, beti ere beste zentzu batzuk nahasteko joera izaten dugu, ezta? Usainak iradoki dezaken, ez dakit, sentimendu bat, edo musika akorde batek ikustarazi ote dizaguken kolore bat, baina badirudi ikusten duguna eta entzuten duguna ikusentzunezkoaren aspaldiko garai hauetan ja, erabat lotuta daudela, ez? Eta bueno, garai batean hain lotuta ere zeuden, eta hor batak besteari zer eman da zer kendu, hori gutxi aztertu dugula, akaso, ez, Xabier? Nik uste gaina, zentzumenen inguruan ere, beti ilustrazioen garaidikan da, beti arrazoietik idatzi izan da, ez? Eta zentzumenen inguruko teoriak gutxi daude. Eta arratio baterako batzuk nahiko nabarmenak dire, eta oso simpleak, baino baldin eta ze objektu, ze dokumenturekin parekatzen dugun, hor teoria ezberdinak atera daitezke. Eta horietako bat, gaina ipatu duzu ez, usaimena eta bar, bi zentzumen daude, nolabait kontrako norabidaino direnak. Erra nahi dut, ukimena, ikusmena, eta gustoa ere bai, guk zuzentzen ditugu. Alegia, guk sartzen dugu gauza bat agoan, guk begiratzen dugu leku batera, bai, eta guk mugitzen dugu eskua zeukitzeko. Baina usaimena eta entzumena beraiek iristen dezkigu. Guk ezin dugu ebitatu hori. Nolabait gurutzatzen gaituzte, ez? Eta gurutzatzea hortan, batzuetan, soinuaren kasuan bereziki, zauritxo batzuk ere uzten dituzte, leku batetik hartu eta bestetik ateratzerakoan. Eta zauritxoiek dire, behar bada, lehenzuk aipatzen dituen, maite ditut, txiki horiek, ez? Detaile txiki horiek, ez? Gogoratzen gaituzte zehor zen, eta usamenekin antzeko zehor gertatzen da, ez? Beti, denok bizi izan dugu alako egoera bat, non, bapaten usai bat, iritsita, nahi gabean, segundu batean eramaten zaitu, egoera batera, leku batera, momentu batera, eta bar, ez da, nik uste badula zer ikusia zentzumenen norabidearen horrekin. Eta horren usaimenarekin eta soinuarekin hain garenez sensibleak, uste dut sensibilitate horren kontakizuna oraindik falta zaigula. Nolabait, objektu bilakatu dugu, audiofiliarekin edo musikofiliarekin kantuak fetitxe bihurtze ditugu eta fetitxe horrekin konformatzen gara. Baina sekula, gulita jartzen gara pentsatzera, ez? Zergatik kantu hori, eta ez bertze bat. Edo nik aukeratu aldut kantu hori, ez? Nik beti erraten dut, gehin bat, nerabe aroan eta bar, guk uste dugula, nerabe aroan gure nortasuna eraikitzen ari garelako, ez? Eta beti, badirudiela guk aukeratzen dugula musika. Eta garai hortan, guk aukeratu dugu musika, defendatzen dugu, besoa baino zela, ez? Eta berriz, ongi beratzen hasita, nik ez daki momentu hortan guk aukeratzen dugu musika, o musikak aukeratzen gaituen gu. Eta erran nahi dut, ez dakizuen kasua holako den, ze konturatu naiz, hau erraten duen aldiero, belaunaldi berrientzako, ez dela guziz horrela, baina nire garaian, nik musikak entzuten, eta deskubritzen dituen einean, ikusten nuen nire tutore etzara ematen zen, legia gurasuek zer reakzio egiten zuten. Eta gurasuek erraten zuenean, kendu zaratori, zure zarata nire musika. Eta orduan, hola sortzen dugu, ez nola baiteko kontrako joera batia sortzen dugu musika. Gero heldu aroan, eta ja hor, azten gara gure gustuak zabaltzen, abaniko zabaltzen, tribuen kontu hori, ez dakit ongi, ez, lehen heavy metaleroan nintzen, baina orain, ez dakit, ez. Eta hor zabaldin zaigu zerari, baina pasatzen dira urte batzuk oraindik lotxa puntu batekin, ez. Orduan, ez dakit, uste dute erreflexoien bidez, behar bada, iritsi gaitezkela, eta ez bakarrikan kontsumitzaile bezala erran dute, kultur kontsumitzaile. Uste dut, egileak garenak ere bai, garrantzitsua dela gauzoi buruz pentsatzea, ez. Eta gutxitan lantzen diren gauza da, musikarien artean adiaz gutxitan aipatzen delako gauzak, beti da fetitxismo zera batetik. Nik gogoan dut noiz entzun duen, ez dakit, Smells Like Teen Spirit lehenengo aldiz bazkaltzen ari nintzenean, ez eta baina, ez dakit, uste dut interesgarria dela gauza, eta ez du bestelako zerarik
esfuertzorik eskatzen, ez? Gehienez ere, igual gauza intimoren bat begiratzea edo. Fetitxismo horietan soinuari dagokionez edo musikari dagokionez badago beste zerbait ez, eta da soinu mekanikoa bera, aipatu dunik, vinilo bat iritsi zaidala, eta bai, vinilo zan gustatzen zaigu, horratzak marruskadura hortan sortzen duen zaratatxo hori, lehen ari ginen entzuten petxiren zaldi emozionalak, eta jakin ere badakit, kontuan izan da nondi datorren gaur gure gonbidatoa, berako estudiotan Inigo Irazokiren eskutik grabatuta dagoela, eta analogikoan dagoela grabatuta, eta zintak sortzen duen, kolore eta testura hori ere gustoko dugu, askotan musikariok, eta dagoela fetitxismotik, baina zine mutuak ere, izango zuen, urte askotan zarata mekaniko hortatik, alegia zinemara sartu eta proiektuerak sortzen zuena, aretoaren beraren akustika, erabat mutuari inoiz ezingo zen izan. Pentsa momentu batean, lehen epatu egun adibideri Lumierren nahiena, eta antzizait hori aipatzea, proiektuaren karranka, trakatre hori, ez? Baina, bada kontu bat, ez? Hor, zeluloideko zeran soinu banda sortzen duten, gehitzen dioten arte, bada momentu hori, ez? Non pianistak jartzen dituzten. Eta pentsatzen dugu, hor hasi zela, ez? Pianoa jartzerakoan musika jarri genuen irudiei, eta hor hasi zela gure kontatzeko modu hori eraikitzen. Baina nire teoria da, pianista jarri dituztela, jendeak lo hartzen zuelako zinean. Zu pentsatu, filmearen estaperetan, pelikulak akaso ez ziren hain luzeak, baina ez zuten soinurik, beraz ez zuten bizirik, erdi hilak ziren, bai? Eta ere gehiago, kontakizuna honiz dago, zinema eta hildakoen artekoa, ez? Eta mamuak, eta barrez, baina horri gehitu pelikula guziek soinu berdina zutela, zela, bai? Norrez da lokartzen gaur egun hori jartzen balbai zuten. Nik ezagutu jendeak lo egiteko ere hartzen. Hoxe esan bat izun, nik lo hartzeko jarriko nuke, hor lupen. Eta gaur, nola ezberdin du filme bat bertzetik? Pianistarekin. Pianistak musika jartzen bazen pelikula hori, eta horretik beste pelikula jarriko bat duzten, horrekoak ez zuen piano horik izango, izango zelako teloneroa. Batean ja, estenatokiko ondia garek bai pianorekin. Orduan, baina gure kontakizuna bestelakoa da. Gure kontakizuna da pianoak ematen diola dramatismoa. Eta geroztikan ez diogu, nekezkendu diogu musika zinemari. Zinemari gila unitzek egin dituztelako esperimentuak, ez? Musikari gabeko filmak, Hitchcock berak, psikosisen musikaren abuso ikaragarria erabili zuen, sortu zuten hainbeste olako mugarri soinu diseinuan, ez? Oain denok Hitchcocken pelikula ikusi ez dugunak ere badakigu ning egiten duenean, ez? Baude olako mordo bat, ez? Baina gaur horrengo pelikula egin zuenean, The Birds, The Birdsek ez du musikarik. Eta inor gutxi konturatzen da, ez duela musikaren, baina ez du hori pentsatzen nintzen, vale. Eta aldiz, protagonista sonora filme horrena, bi dire nagusike, aurrak eta txoriak. Eta txoriak elektronikoak dire gehienak. Oskar Sala izeneko musikari, garai hartan pentsatu, sintetizadoreak eta lakoak oso momentu primitiboa bizitzen ari zen, baina ja bazeuden. Eta hoitako batek, Oskar Sala izeneko batek, egitizkion txori elektronikoak. Eta hor, badaude alako gauzak, irudiak nolabait entzuten uzten ez gaituen. Edo, erran dezagun gu ikusi dezakegu, Hitchcocken pelikula baitakoa, eta apenas ez konturatu hor atzean dagoen logika hortaz, ez? Pentsa zine mutuakin. Eta pentsa zinemarik etzegoeneko garai hortan, eta denak espazio publikoatan eta barriten zirenen, erakusten zirenen pelikula haiek. Orduan, ez dakit, nik imaginatu nahi dut, jarri nahi dut entzule horren tokian. Are gehiago, Don Carlosen pelikulan, niri zatitxo bat pasadiate hitzaldia prestatzeko, eta gauza bat izugarri deigarria da, zenbat aldiz errepresentatzen diren entzuleak. Gaurrengo zineman oso gutxitan agertzen dire entzuleak, oso gutxitan agertzen pertsona bat entzuten. Beti da hoi, pertsona bat izketan. Eta garai hortan, naiz eta pelikula mutua izan, ikaragarri kuriosoa da, ia estena guztietan erretratatzen da norbait entzuten, eta talde oso bat ere bai, jendarte oso bat ere bai, isilik entzuten. Horrek ere, aldiberen erran nahi digu, garai hortan entzumenak zuen garrantzia, konturatu gara ere, gizarteren uneko zati handi batera analfabetoa zela. Orduan, entzumenaren bidez jasoten zuen informazio nagusiena. Eta hori pelikulak islatzea, zeo zer nahi du, ez? Naiz eta
filme hau Frantzian egin zen, da bertze balia bedotzukin, eta etorkizunean nola eta errategatik. Baina detaile horietan, honizetan, ulertu dezakegu ere, zer gertatzen zen garai hortan, eta zer nolako kultura, nola jasotzen genuen kulturare garai hortan. Lumbierrenaiak aipatu dituzula gogoan izan dute, euren lehen proiekzioen 100. urte hurrenaren arira, eta egin genuela hemen lako proiekziotxo bat, eta entzuten ari garen Iñar Sastre pianista ere, ekarri genuela, piano ontara haren gainetik musika jartzera, eta, arke Parisen piano klasiko inguruko ikasketak eta masterak gauzatzen zituela, askotan egin zituen horrelako lanak, eta nolabait, bide hortan trebadutakoa zen, baina egia esan, oraingo hausnarketa honekin, burura datorkit, ea film mutu haiek musikalizatzeak mereziote zuen, edo ez, eta soinu banda konposatzaile bezala ere, zer eskaintzen dio musikak zineari, eta ze puntutan jakin behar da, akaso, zer kentzen dion ere baloratzen, ez? Musika isiltasunak ere ematen dio, eta soinu isiltasunak ere ematen dio zineari, ez? Hombre, ariketa hortan bada gauza bat oinarrizkoa. Eta da, lehen errandugun bezala, ez, zinema muturik etzen existitu, ze soinua lortu zuenean, orduan hasi zen zinema mutuari buruz izketan. Honekin antzeko zer gertatzen da, zuk filmen mutu bati musika egite balmea izu zuzenean, isiltasunak ere egin ditazkezu. Eta ez baduzu musikarik egiten, isiltasuna da normaltasuna, bai? Hori da estandarra, bai? Orduan musikak egiten duena da, bizka zuri beltzeko kontori, argi ilun gauza bat, eta nik uste ariketa bezala oso interesgarria da dozi musikarirentzat, gero emaitzak batenetik dago, jakina, baina noizien baina egiten diralako ariketa interesgarriak, eta nik erraio baterakoan pare bat urte izango da, justu pandemiaren aurretik, hilabete lehenago edo, Dziga Bertofen pelikula inedito bat musikatzeko eskatu ziaten, The Year of the Revolution, Errusiako, bere eskatu ziaten lehenengo film hori zen, Errusiako iraultzaren dokumental bat. Eta horrerantzeko gauza bat gertatzen da. Ikaragarri kurioso da, berak erretratatzen duen errealitate hori, eta nola beti sartze dituen entzuleak errelato hortan, kontakizun hortan. Eta gaur egun, erren bezala, nekez erabiltzen da, zera ez, eta jende artea erabili behar balma nolabait pelikula baten normalen beti masa bezala, funtzionatzen du. Eta orduan, ez dakit, horren inguruan egin ditezkean bat refleksio, baina, nik uste ariketak balio duela. Soinurik gabeko zer hori, orain nola hortan ere, uniz jokatzen dugu. Prokofieven gaineko improvisazioak entzuten ari gana, Vision Fugitif, edo ala deitu zion Iñar Sastreke lan honi, eta lotura horiek sortuta buruan ekarri dugu gurera zinema mutuaren eta honen inguruko musikagintzaren inguruan aritzeko. Gaur izango daba, Zumalakarregi museoan arratsaldeko 6:30, hemendik 2 ordu eskas barru, hain zuzen ere aipatzen ari garen solasaldi hori, eta ikusten duzen bezala, solasaldiaren gidariak ere asko du hausnartzeko, eta baita zuekin hausnartzeko ere, beraz, animatzen denak bertan topatuko du Xabier Erkizia zinema, etzen sekula mutua izan, izenpean izango duten solasaldi horretan. Baina Xabier Erkizia gurtu horretik ere, pare bat gai ekarri nahi genituen gurera, batetik Oien Berrekin, Madrilen izan zaretela, zinema aldian aritu ginen honen inguruan, jendeak okadezan, hiri gurdien soinuetatik abiatutako ikerketa, eta hausnarketa zinematografiko horrekin, zen nolako harrera izan du Madrilen lanak, eta nolako izaten ari da pixkate pelikularen gaztear, ze horrein ari zarete horrekin bueltakaz. Bai, niretzako dena da sorpresa, niz nahi zinemagilea, ez dut, nahi gabe hori naiz edo bulkatu naute ontara, eta edozen gauza ja zinemaldian aurkestea ere sorpresa bat izan zen, orduan dena da positibo zentzu hortan, eta ez dut inolako kexurik Madrilen, zinetek handa, eta zineteka oso zinemazaleen espazioa da, Madrilen ikaragarrizko oferta dago, eta orduan, publiko aldetik, nik besatzen nuen nire pelikulagatik zela, gero kontratu dintzen etzela horregatik, bezek eta pelikula guztietan, publiko, espezializatu eta agertzen dela, eta orduan, saiatu naiz, eta saiatuko naiz nik uste dut emendik aurrera ere pelikula mimatzen, erran nahi dut. Bihar bada musikariaren trauma bat da, baina, karo,
izango litzake ez kontzertu bat grabatuta utzi eta bertan ez agertzea antzeko zer, ez da. Nik alako sensazio da, pelikulerekin nik joan behar baldin manu bezala. Eta ondotik hitz egin edo kontatu eta zentzu hortan hori bai izan dela izugarri ederra. Eta bereziki gainera aste berean sortatu zelako bai Ojemerren estrenoa Madrilen eta 5 egun lehenago Berlinalen egotea. Lois Patiñoren El Sembrador de Estrellas defendatzen. Eta, karo, alako bi errealidadea, Berlinalen alfombra gorri eta fokodun zera espazio hortik pasatzea, gero zineteka txiki batera, zinemaren errealitate ezberdinai buruz ikasteko ere balio du. Xavier Erkizia berak egin dugu lotura horrengo galderarekin, El Sembrador de Estrellasek, Berlinen alako arrakasta bildu du, eta hori ere ospatzekoa bada, musika, baino, soinu konposizio osoa egin zenion lan honi, okeraz pa naiz ez, El Sembrador de Estrellasek? Pelikulak ez du soinu, berez, jatorrizko soinurik orduan, dena egibarrez, bi lagun artean endugan, Loisek bere garaien gainak kasualez, jakin gabez, zehazki zertako egin zuen alako Tokioan egon aldi batean irudiek gauez hartu zituen, iriko irudiak, eta gero hasi zen horiek olako maskareta eta montatzen, eta montatu zen alako Blade Runner usaina duen hiri artifizial bat, eta horri soinua jartzea zen kontua. Eta hasieran testu batzuk ere bazeuden, haiku japoniar, heriotzera kondenatuta dauden pertsonek idatzitako haikuen bilduma bat, eta horiek izen irudiren gainean jartzen soilik testuan, momentu batean eragin eta probatzen badugu japoniarrez, eta topatu genituen bi japoniar, bi bizkaitar japoniar, eta haiek grabatu zituzten zen hori. Eta pixka bat, egiarran pelikula hau jaio zen behar batetik, ez zain bertze pulsio artistiko batetik, baizik, torkizunera begira baitugu bizpairu film egiteko elkarrekin, eta erabe, bauka eta irudi hauek, eta zikatik ez elkar ezagutu honen bidez, eta hobekiko ezagutu elkar, eta, en fin, egin nuen zer hori, baina ambizio handirik gabe, eta beira, kasualidadeak nola diren, bazkeren Berlinan amaitu du. Bai, eta bertan gainera, Berlinalek aukeratu du, Europar zinema sarietan haren ordezkari izateko, streaming bitartez jarraitzen gaitu zuenok ikusten duzu, Xavier Erkiziak aipatu duen hiri hori, eta entzun dezakezu, Xavier Erkiziak sortutako hiri horren soinua. Hau ere bada soinu sortzailearen dezakegu fantasia txiki bat. Amets gaiztua kaso ere bai, zelan asko dago egiteko horrelako lan baten atzean, baina fantasia puntu bat ere bai ez, erabate utxik dagoen metraje bati soinua jartzea, hori bai da ez, ia zine mututik mutuatzen zine hartarainoko salto egitea bezalako xe, ez? Batean denari kolore hori jantzi batzen. Bai, eta nik zorionez, eta orain demoraekin zorionez errandezaket, ze zinemarekin, zinemarentzako, zineman lanean hasi nintzen lehenengo lanak animaziozkoak izan ziren. Eta animazioa bai iristen dela guziz mutu. Orduan, eta hor soinuak ikarrezko garrantzia du, ze azkenean, zu sortzen duzun edo zerk ona do txarrago ezan, baina horrek ematen dio bizitza, eta horrek ematen den hortasuna berez mugitzen den panpin bati edo marrazki bati, ez? Eta hori kasu honetan ere antzeko, niretzako ikarrezko sortea da, den arramerro elman. Olako lanak esku artera iristea, plazerra handi bat, eta lujo bat. Zer normalean, egin beharreko lana gehiago teknikoago da, garbitu hau, bertzea zer, osatu hau, apaindu hau, jantzi esten hau, eta bar. Eta orduan, karolako film bat iristen daizunean, dena dago egiteko, ez? Eta horrexegatik ere joan ginen Berlinera biok, pixkat bion filme bezala sentitu dugulako, ez? Eta, gero gauza legalago detartean, eta orduan sinadura batena izan bar da, baina azkenean, erditardin dugun lan bat izan da, eta sensazio horrekin eritzuli gara gaina, sari txori bezapean. Zorionak zuri eta Luisire, dagokizuenagatik, eta agurtu horretik eta segituan agurtu behar dugu Xabier Erkizia, Laizter Birkitekin izango garelako, gaur kontzertu edo elkarrizketa akustikoa dugulako bigarren kafearen laborategian. Lehen aipatu dugun proiektutxo bat, eta ez da erabat berria, baina tira, nahi genuen aipatu soinumapa.net, egitasmo hori, soinumapa egitasmoa, soinumapa.neten topa dezakezuena, bertan Euskal Herriko hainbat lekutako
soinu mapa osatzen duzue, zuk zeuk, batean hemen topatu ditugu batzuk, baina beste hainbat soinu, ez da egite, eiztarik edo egindako lanei esker, eta Euskal Herriko mapa osoan zehar, topa izakegu, esaterako, lantzigon olibak biltzen sortzen diren hotxak. Zenbat jendek hartu du parte dagoeneko egitasmo honetan, zenbat jenderen soinua dode bilduta? Ez ausartzen erratia zehazki, baina 600 bueltan ibiliko da. Halako zer. Ja badaria 17 urte martxan ere genuen, ezkerozti, 2008an ere genuen martxan. Orduan pentsa, ideia bat egiteko gaurko marka bat egiteagatik, etzegoen YouTuberik, Google Mapsek etzuen uzten bere mapa erabiltzerik soilik bere webgunean, on guk hackeatu behar izaten genuen Google Maps isilka, gero Googleek, horrari soluzio mantzian arte, eta gero ja, berregin behar izan genuen programazioa hortara egokitzeko. Eta orain ere berriz ere egituko zaigu berregitea programazioa. Baina, egiaran, kasualiadez edo jaiozen proiektu bat da, irekia zen orduan, orain ere ireki izaten nahi dugu, baina gaur egungo interneteko arauek ez dute hain erraz jartzen. Baina urte haunitzez, edonork igo zitzeken soinuak. Orduan, aktibiatea handia izan zuen urte batez, gero egia dara hor, egon dela, olako talde editorial bat edo, ez? Eta talde editoriali izan gela, nagusiki, administratu duna webgunea, grabazio batzuk ere kanpoan utzi behar izan dituguna, ze momentu batean ere, Bandcampik etzegoenez, eta Soundcloudik ere etzegoen orduan, eta jende pila da zizten musika igotzen. Eta, ez hor jarri berezak egiten lako muga batzuk erateko ezin dugu hartu erantzunkizunari musikak kudeatzea eta zenbat ezin dugu hartu lan hori. Orduan, azkenean nik uste dut balio duela oraindik ere, ez hain bertze Euskal Herriak olako soinu egiten du baiestatzeko, baizik eta hain zuzen berro da kontrakoa. Eman dezagun, eman dezagun lesakarra naizela. Eta norbaitek sartu duela lesakago grabazio bat, eta ez duela bat egiten nik lesakarekin dudan oroitzapenarekin. Horrek behartzen da pentsatzera ze soinu egiten duen lesakak. Eta hori da gure azken helburua, ez da bai da hori sortzea, pentsatzeko zera hori, txispa hori sortzea. Eta egiarran funtzionatzen du zentzu horretan, eta oso interesgarra izan dare, egin izan ditugunean herri mailako lanketak. Azkeneko tako bat handela egin duen sartagudako bizilagun guziekin, eta ikaragarri kurioso izan zen, izugarri polita nola errek zunatuten bizilagunek adinez berdinetakoak, gazteak, jubilatuak, bi motorretako zeratik barne, eta zer nola batu zituen bertako bizilagunak ere. Jakinik, sartaguda bezalako herri bat, politikaki hain zatikatua dagoela. Eta orduan, gure esperientzia bada egin ditugu soinu maparekin, ez bakarrik soinu mapa, montatu ditugu gure bertzen bat mapa, nazioartean. Baiago Amerikan, Europan, Asian, guk egin ditugu plataformak eta gero bereik elikatzen dire, bere kabuz. Baina horiek egiterakoan ere bai, honitzetan tailarrak egin ditugu, hainbat herrialdetan, eta horrek nagusiki lagundu izan digu, gure entzuteko moduan atzen gordetzen diren kultura horiek, konparatzeko bertze kulturetako pertsona. Hori karagarria. Baskotan aisialdian zer egin eta nola gozatu gaur egun plataforma digitaletan topa daitezken milaka edukiekin aipatzen dizuegu, baina soinumapa.neten sartu, eta ez da egite, egunak pasaditzak ez duen hemen Euskal Herriko eta munduko hainbat txokotako doinuak biltzen, entzun ditugu... Berrera bil ere bai, hori guretzako garrantzitsua da. Hor dauden soinu guztiak berrera bila daitezke, lizentzia libre dute? Eta berrera bilak izan dire, haunitzetan gu jakin gabe, baina batean, antzerki batean, hori nik grabatutako zerak direz, olibak direz, baina erran dut guri gustantzen gauza bada, eta uste badela guk soinuek ebasten ditugunez ez, soinuek berriz egiten. Entopatu dut bat orain ez da egit oso, non zegoen, baina gasolindegi bateko soinua. Inigo Iraztoki gaine grabatutakoa zen, hori topatu dut, eta ziona, kogatze zintun, batean, hori, aparroan zen, baina ez batzen, no? Hango errepide batean, gasolina botatzera gehiatu, eta zei zaudela, eta hango mezuak, eta gero Bartzelonara joan, eta Poblenuko kilkerrak entzun daitezke, eta, benetan hortxe, ez da, gitartetxo bat igaro, eta hor dagoen ondare, eta lan antropologiko ere gozatzeko aukera gozatzen dizu, soinumapa.net.
Arratsaldeko 5:00 10 minutu eskaz dagoeneko Xabier Erkizi agurtu egin behar dugu. Xabier, plazer bat izan da, hartuko ditugu kafe gehiago, eta eskerrik asko gaur gure hurbiltzeagatik. Zuri etorri izan. Zan ondo, jo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bakarreko ibilbide hasi eta 4 urtera Birkit Alonsok Birkitek Inertzia disko argitaratu du 2021 urtearen amaieran, 9 abestiko lana. Bidelagun eta taldekide izan ditu Mikel Balentzuela eta Ilargi eta Patxi Agirre lan honetan. Naiz irratiko entzule gainera aski ondo ezagutzen dute Birkiteren ahotsa. Hemen gonak saioko aurkezle gisa aritu baita denbora luzez gure uinetan, eta irratirako itzurera txiki honetan, motz honetan, bigarren kafeko laborategira etorri da, gure elkarrizketa akustikoetan Inertzia aurkezteko. Ongi etorri berriro naiz irratera. Eskerrik asko. Mikrofon horren espumak eta giroak, etxe giroan sentiaraz ez zaitu edo? Bai, sortu zait, nola baiteko urriña edo, bai. Inertziak beharreko unean ekarriko dizu, eta zeregina betetakoan eraman, ez badu geratu behar. Hau zuen bandkapetik atera dugu esaldi hau, zue behasek nabarmendu dezuten abestia da. Disko batzuetan izenburuek eta zute gauza gehiagirik esaten, beste batzuetan oso ideia argiak eta zerbait esan nahi handikoa esaten dute. Irutzen zait, bigarren kasu honetan gaudela inertziarekin, ez? Zerbait esan nahi du inertziak. Inertziak labur biltzen du, azken urteetan ikasitako zerbait, eta ikasi dudana da, printzipioz hori, hitzak eta neureak dira, eta horregatik ikasi dudana da bizitzak berak ekartzen dizula beharreko momentuan, eta funtzio bat betetzen duela heltzen dena, ez? Denak izan emozio bat, izan ez dakit lan aukera bat, edo esperientzia bat, edo pertsona bat, edo dena delakoa, eta hoiekin ikasten duzula, eta hazten zarela, eta batzuetan geratzen diela, hor geratzen dira zurekin, luzerako, baina beste batzuetan funtzioa bete bezain laster bizitzak berak eramaten ditu, ez? Eta desagertzen da, eta hor dago, hor topatu dut magia, ez? Puntuatu naiz, zenbait gauza joan direla momentu egokienean ere. Beraz ere, bada ez atzera begirako bat, baina atzera begirako horrek ekarri dizun kutsu horrekin egindako lan bat. Bai. Azken 4-5 urtetan ikasi duan zerbait da, ekarri dituzten etorri diren esperientziaietatik abiatuta ikasitakoa. Bai. Beraz, Birkit gisa argitaratu zuen bigarren lan hau da, aurrekoa 2017an argitaratu zuen nuen, hemen deitzen zen. Bai. Aipatu dezun honekin, zenbat aldatu da bai Birkit talde edo proiektu gisa hemendikan diskonetara, inertziara, eta Birkite bera aldatu da, denbora honetan, imaginatzen dut. Bai, Birkite aldatu da, asko. Izan ere, hemen, hori musikalki gitarra elektriko hutsean jo nuen, pianoa lagundutan, jotzen nuen pianoa, bizpairua abestitan, eta basuan Gontzal Karabaiok lagundu zian 2 abestitan, baina berez grabazioan ez dago besterik, ez? Eta musikalki aldatu da noski, orain taldekideen laguntza eta babesa dudalako. Babesa esaten dut, izan ere oso baliagarria zaidalako batez be ezenatoki gainean beraiekin aritzea. Oso ezberdina da, bakarrik aritzea lagaiekin. Eta musikalki hori dinamika ezberdin bat da, igual aurrekoa baino argiagoa, naiz eta iluna den esaten diaten, argiagoa da, eta
landuagoa. Eta letrei daukienez aldaketa handia dago, ze berez hemen izan zen, netzat izan zen askatasun adierazpen moduko bat, bai bapatean amatasunaren lehen urtetatik atera nintzen, ateratzen hasia nintzen, musikari bezala ere bakarrik aritzeko taldean aritu izan nintzen 9 urtez aurretik, bakarrik agertzearen hori, askatasun hori, pertsonala eta hortxe islatu nuen letretan, ez? Eta deskribatu nuen amatasunetik ateratzen zaineko zure esparruaren berreskuratze hori, ez? Eta dana mundua jateko gori islatu nuen diska horretan. Eta honetan aldiz, gertatu da, onartu behar izan ditudala gauza batzuk, eta aurrez espero nuena gertatu kausana ez dala gertatu nahi bezala, eta nire esparru pertsonalari eragin diola, musikalari ere, ezin izan dudala bizitzak ez diala utzi, nolabait, horrela delako, nahi nuen guzti hori egin, eta frustrazio horren onarpena da berez inertzia, eta frustrazioa onartzearen ikasketa da inertzia. Eta ulertzea bizitzan ezin duzula zeure buruari proposatzen diozun guztia bete, naiz eta lan egin eta borrokatu horrengatik, beti egin dut, beti borrokatu dut nahi izan duanagatik, eta gienetan lortu izan dut, baina heldu zen puntu bat, bapatean topatu nintzela bizitzaekin berakin, ez? Eta bizitzak berak ezian eman nahi nuen guztia, eta frustrazio puntu horretatik abiatu zen diska eta idatzi nuen guztia, kontzeptu hori da, hainbat esparrutan, Bai. Aipatu duzun gai asko joango gara elkarrizketan jorratzen, bai argitasuna, juntasuna, bai taldearekin jotzekoa, baina azkeneko ni helduta pixka bat letrena, bizipenena, konturatu naiz, egun hauetan entzuten eta irakurtzen egon naizen elkarrizketa guztietan, deno galdetzen degula letren inguruan, letra oso pertsonalak direla, zuk ere aipatzen duzu bilustasuna, ez bilustea eta gauza asko horri buruz, baina egia da gaina letra hauek oneri iruditu zaitena dela, ezagit zenbaterainoko diren zuzenean, entzuten ditunean beste norbaitek, ezagit zuzenean zenbateraino diren birgiten esperientzia edo hemengo edozein 40 urteren bueltako emakumerena, ez da? Joratzen diren gaiengatik eta. Emakume edo gizonarena ere. Oraingoan, bai, aurrekoan emakumearengan zentratu nintzen gehiago, baina ni pentsatzen dut oraingo bizipena deskribatzen dituenak gizonezkoek ere sentitze dituztela. Batez be hori urte epe luzeko harreman, bikote harreman batean dagoen edozeinek bizi izan duela hau. 15 edo 15 urtetik gorako bikote harreman baten ematen da nolabaiteko haustura hori pertsonala eta bakoitzak bilatzen du bere esparru pertsonala. Hasieran ez, noski hasieran biraka abestian islatzen dut, ez? Hasierak urteetan bat garela, baina gero bereiztu behar dugula aurrera egin ahal izateko eta bereiztu eta bikotea bereiztu eta norberaren esparru pertsonala babestu eta lagundu, ez? Besteari. Eta nik uste dut, baietz, azken abestian ezinbestekoaren ziegan kontatzen dudan neure reinuaren defentsa hori edo neure bakardadearen defentsa horretan, bapatean bikote harremana bihurtzen dela ezinbestekoaren ziega, ez? Ezinbestekoa da, bestea maite duzulako, baina ziega da, azken finean ezin duzulako askatasunez jokatu. Bikote harreman batean zaude, eta hori errespetatu behar duzu, esparru guztietan. Edo bestelan, abestiak adierazi bezala, itzuli eta adostu, bikote harreman hori moldatu, hori da. Uste dut, aipatzen zaren hau, mundu guztiak oso ondo ulertuko duela, denok bizi izan duelako modu batera edo bestera, eta jende askok bizi izan du ere bai pandemia garaian, etxean topatu direnean, izan gabe bakoitzak bere espazio hori, eta horrela, baina dena den, ez zait iruditu disko hau oso letretan eta gaietan jorratuta, oso pandemiatik heldutako dena bat ere, eta kuriosidadea da, justu aipatzen ari garen hau, oso pandemian
oso bizi egon dela, pandemia aurretik eta pandemia gabere oso bizi dagoena, baina jende asko, behintzat nire inguruko jende asko topatu dula pareta hori etxean egon ginenean konfinatuta. Bai. Baina diskoak ez daka hori. Ez dauka, ez izan ere ez dut pandemiarekin zerikusirik izan idazterakoan, agian mina idazterakoan bai konturatu nintzen deskribatzen zuela pixkat denok sentitu genuen alde egiteko behar hori, ez, iritik atera eta batean dana gelditu eintzala eta hor bai konturatu nintzen, postpandemikoa dirudi, ez, edo interpandemikoa dirudi, ez, baino ez, beste hau guztia beti, neure hitzak beti dira esparru pertsonaren babesaren eta defentsaren inguruan. Eta orduan batez ere guraso garenon artean. Igual guraso ez den norbait oraindik ez da konturatu zenbateraino galtzen duzu, horrela da, galtzen duzun esparru pertsonala, ez? Eta bihurtzen duzun dana nukleo familiar hori, ez? Eta hortik heltzen da momentu bat non atera behar duzun, nolabait, ezin zara horratu. Izan ere, gure amak, geratu egin zirenak, edo amek, ikusi dugu, ez? Ikusi dugu, nik etxean behintzat ikusi dut nola amak ezin izan zituen hainbat gauza egin, eta beranduago egin zituen, 50 pikurekin hasi zen ikasten berriz, eta guzti hori gehu zaindu gintuelako, ez? Eta bere denbora guztia guretzat zalako, ez zeukalako berezko esparrurik, ez? Eta nik uste dut hortik abiatzen dela dana, guraso ama bihurtu nintzenetik galdu nuen esparru pertsonal hori, eta aurrekoan nintzen konturatzen nire esparru pertsonala bikoteari eman niola, bat egin genuelako, ez? Eta orduan esparru pertsonala birena da, baina gero heltzen da momentu bat, agian ez da 40 urtetik aurrera do, batean esatuzula, bueno, orain beste gauza bat behar dut, ez? Eta neu izan berriz, eta neu bueltatu 20 urteko horretara, eta hori gertatu zitzaidan berez. 25 urte bera ezautu arretiko neska, hori itzuli zen, eta bere proiektuak, eta bere esparru emozionala ere, ez? Lantzen duzu, bestelako emozio batzuk lantzen dituzu, heltzen zaizkizunak, eta hori guztiak kudeatu behar da. Eta disko honek deskribatzen du ondo bikotean kudeatu behar dela hori. Ez bakarrik, ze bakarrik kudeatzen baduzu, akabo, bikotean kudeatu behar duzu. Bikotean ez, baino laukotean argitaratutako diskoa da hau. Elkarriztan zehar, bizpahiru aldiz aipatu duzu babes hitza, eta lehenengoa izan da taldearen babesa, bai Mikel, bai Patxi eta Jargirena, gaur biko formatuan entzungo dugu, uste du lehenengo aldiz izango dela biko formatuan edo entzungo dela akustikoan. Akustikoan, bai, egon gara elektriko batean biok, baino sintetizadorearekin, baino bajua akustikoa eta gitarra akustikoan lehenengo aldia da. Itzen dezagun pixka bat, babes horretan laukoa, bai holtza gainean jartzen zen antenean, bai zuk abestiak sortzerakoan, zuk sortzen duzun enbor horri, azkenen taldekideek ostoa jartzen dizkiote, eta, sustraiak eman, eta ura bota, eta dena egiten dute, baino, kontatu ikusten nolakoa izan den esperientzia hau hain? Esperientzia izugarria izan da, batez be pertsona zoragarriak direlako hirurak, eta laguna garelako, hori ezinbestekoa da, eta lagun bihurtu gara. Eta izugarria izan da, eta Mikel Kazalizekin ere, boskotea gara izan ere, ze Mikel Kazalizekin eman dugu azken urte osoa, bere estudioan sartuta enseatzen, pandemia garaian ezin genuen ez dinonen zaiatu, bi zarauztar, bi bizkaitar ginen ezin elkartu, eta azkenean Mikelek Fidelenean ensaiatzea utzi zigun. Eta oso esperientzia ederra izan da alde horretatik, familia bat izan garelako, ez, bostak, eta bestaldetik babesa sentitzen duzu, izan ere beti esan dut, eta atezbe emakume musikarien kasuan, taldearekin joa aurretik beti oso defendatzaile sutsua izan naiz, babesa hitza ez erabiltzearen aldekoan nintzen, babesa niretzat zalako emakume musikariari babesa ematea, ez, berez bakarrik ezin izango balu bezala, ez dakit nola esan. Eta konturatu naiz okernengoela, babesa beste gauza badela, ez dala babes musikala, ez dala babes, ez dakit, pertsonala dela, eta berdin diola alde horretatik, eta batez be konturatzen naz, zenatokira igotzen naizela superlasai, lehen oso urduri igotzen nintzen, ez dakite
arreta guztian ere gantzaolako, eneukalako horrenbesteko esperintzari bakarlari moduan, orduan kostatzen zitzaidan igotzea, naiz eta gero gustora egon. Eta taldearekin igo naizen aldietan, igotzen naz ondo pasatzera, disfrutatzera, eta hori da babesa, nik uste dut hori da babesa. Zenatoki gainean eroso sentitzea, beraiekin batera ospatzea momentu hori, ez? Hori da babesa. Emakume musikariak aipatuta, ezin dugu aipatu gabe utzi hemengonak saioa. Ez dizut egingo galdera tipiko hori zenbat lagundu izan dizun hemengonak saioak egitea, baina bai galetu nahi dizudala, azken finean hemengonaken Euskal Herriko emakume musikari pila bat pasa ziren saiotik, guztiekin hitz egiteko, intimidadea sortzeko eta gauza askotarako laguntza izan zenuen, eta horrek lagunduko zizun egitea ideia bat, eta bai ikustea bakoitzak dituen ideia berdin horiek, ideia desberdin horiek, ez? Ez horretik, ez galetuko, zenbat aldatu zaitun, zenbat lagundu dizun, baino bai izango zala polita eta berezia bintzat, ez? Intimidade hori, entzuten zenean saioan abaritzen zen, etzela bi ez ezagunen artekoa, eta kaso ez ezagunak zineten, baina uinen bitarten entzuten genunean ez zirudien, ez ezagunak zirela. Bai, hori da, oso ederra izan da sentitzea izpatasun hori, ez? Ja, sentitu genuen Gernikan, 2008ko otsailean egin genuenean topagunea, ez? Emakume musikarion topagune horretan eun emakume bildu ginen eta hor sentitu genuen aizpatasun hori, gero egia da, elkarrizketara pasatu dela, ez? Eta sentitu dela gauza bera, sentitu dut zein beharrezkoa den elkarrekin egotea, eta zein beharrezkoa den elkarren esperientzia kontatzea eta partekatzea. Eta konturatu naiz ere oso zabalduta, emakume musikariaren aurrean guk dakagun sentsazioa ez dala berdina, emakume batzuk pentsatzen dute estena maskulinoa izanik behar dugula kaina gehiago sartu, behar dugula geure buruak gehiago agertu, borrokatu, eta bar. Eta beste batzuk aldiz, pentsatzen dute dagoeneko lortu egin dala. Oraindik jarraitzen dut entzuten behar dugula presentzia hori bermatu, ez? Eta alduz den momentu bat, eta mundu guztia gainago galditzen ziaten eri, ez? Eta alduz den momentu bat noren esan nuen ez, ja, utzi behar digu, ja, borrokatzeari, hemen gaude. Eta hori onartu behar dugu, eta ospatu, ez? Hemen gaude, jazta. Azkenean heldu gara, eta errespetatua sentitzen gara, eta hori bai ikusi duela, batzuk oraindik pentsatzen dutela oraindik ez, baina beste hainbatek gauzela hemen eta lortu dugula, ez? Eta orain besteik ez zaigu falta, mantentzea eta baina nik uste baietz. Eta hotxa dagoela gaur. Hori da, nik uste baietz. Izan ere 5 urte pasa dira, ematen du orain lortu dugula baino ez, baino hau hasi zen oindala 5-6 urte. Hori baino lehenago zegoen apenas emakume musikarik ez denan, historikoak bai, eta bikain egiten, baino 4 ziren, 6, ez dakit, zenbat. Eta orain aldiz, kontaitzak ezu, 20 gora. Bai, orain musikatzu zenean edo beste nun baitera junda, agenda begiratuta beste gauza bada. Bai, hoixe, eta uste lortu gula, ja. Esan behar dugula, ja, biktimismo hori edo behar genuela, behar izan genuen, baino dagoeneko ez dugula behar. Nire lekura itzultzeko ezinbesteko. Aipatu duzue biok intimitatea hitza eta uste dut zuen arteko entrevista honetan ni normalean askoz gehiago sartzen iz entrevistetan, baina alako intimitatea nabari da, pixkate horre gure babesean gaudela eskin batean babesea ematen, baina segi zudek, Laizter Iñaki hori bai, kanturen bat eskatu beharko diegu, baina kaso oraindik beste galdera ematen egin dizaiegu. Azken galdera berak aipatu ditugun ideia horiek helduko genitula, eta gustatuko litzake azaltzea argitasun horren kontzeptua, zeni justu banaiz horietako bat iruitzetan definitu dut diskoa, eta zen iluna, rockeroa eta dentsoa,
Eta orduan gustatuko litzaidak. Dentsoa, nik zerbait positibo bezala ikusten dut, bazpare, batzuetan dentso hitzak kutsu negatibo daukala, nik dentsoa positibotikan jota, orduan gustatuko litzaidake guk ulertzeko eta non dagoen argia eta non dagoen iluna edo... Bueno, argia Mikel Palenzuela da, gitarra. Iluntasuna Patxita biok ematen diogu kutsu ilun hori, eta indarra hilarrik, oso argi. Eta Mikel Palenzuelak lortu duena izan da altxatzea, iluntasun hori altxatu eta argitu. Eta izan ere, batzuetan zalantzan ibilinaz, eta berari aipatu diot, popero egia da, adibidez begitzuloetatik, ez? Berez, sortu nuenean, beste rollo bat eman nahi nion, post-punk rollo bat, eta azkenean Mikelen gitarrek argitu dute, poperoa hain dute, erabat ezberdina indute, baina nik uste dut argi hori behar zuela diskoak, ez? Abesti hori behar zuela diskoak. Eta orokorrean, bere akordeak, bere lineak dira argia. Eta hemen, entzun baduzue, hemen oso iluna da, nire lehenengo diskoa oso iluna da, eta gaina gitarra bakarra atzagoenez, are ilunago ez, agertzen zan. Orduan ikuste dut neu ere argitu naizela. Neu, banoa beste nora baitera begiratzen, eta beste eragin batzuetatik edaten, eta orain pop asko entzuten dut ere, enaiz horren post-rockeroa, den bezala, eta banoa argitzen neu ere, orduan ahortik igual. Gaur Mikel ezaukagu, biak gainera beltzez etorri zarete, hor ezakit argitasuna edo iluntasuna aukiko dugun, baina Inigo, uste dut lehenengo abestia eskatuko digula. Bueno, eskatuko diogu. Uste dut joko duzuen lehenengoa inertzia izango dela, ezta? Zerbait kontatu nahi duzu kantuari buruz, edo nahiago duzu entzuleak dagoen bezalaxe interpretatzea. Horrela, lehen aipatu duana hori bizitzak ekartzen dizun gauzak eta inertzia dela, bizitza bera inertzia da, ez? Eta horren kontra egiterik zaila da kaula, ez? Inertzia da, orduan. Inertzia entzungo dugu segituan. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Birkit eta inertzia. Eta ulertu zuen, ateak ere baduela, autodefentsa mekanismo itzela, irekitzean topean eusteko, bortizki itxezkero kolperik ezartzeko. Topea usteko kemena aurkituta, erabat zabaltzean bezitxiko dela, inertzia gelbikaitzak bultzatuta, inertzia gelbikaitzak bultzatuta.
sortu, kontu handiz batu zuen. Atea handizka ireki ohi zuen. Haize bolada berriak barrura sartutako guztiak komodako kasoian sartu emekin maitekiro atondu inertzia geldikaitzak bultzatuta inertzia geldikaitzak bultzatuta Bueno, entzun dugu lehenengoa eta badator Birkit segituan gurera berriro eta, bueno, heldu behar diogu, ez da egite, diskoaren ekoitzpen horri, diskoaren sonido horri zuginak ipatu duzu, bueno, soinutik garatago badagoela, iluntasuna, badagoela argia, badagoela dentsitatea, badaudela osagi gehiago, baina uste dut sonidoaren bilatze horretan eta Mikelekin Kazarisekin egindako lan horretan ez dakit bide garbi bat bazenuten edo berak eraman zaituzten aruntza, baina diskoan badago granoa, badago elektrizitatea, badago hainbateko izlek txisporroteoa deitzen dioten hori, hori guztia ere badago eta pentsatzen dut hori guztia bilatu egin duzuela eta lortu ere bai, edo ez dakit nolako izan da prozesua soinu bilaketa horretan Birkit? Soinua nahiko naturala atera zan, berez zuzenekotik hartu genuen, zuzenean jotzen dugun bezala, erabaki genuen jotzea, baina hori bai falta zitzaigun uze zuzeneko horren zikintasuna. Eta orduan diskoa pentsatzen dugu atera zaigula ederragoa, politagoa, garbiagoa, zuzenekoa baino, zuzenekoa baldin batzoazte, inoiz hori espero dugu, ikusiko duzu zikinagoa dela eta indartsuagoa dela. Eta berez horrela atera zitzaigun, garbiagoa, Mikelek gaina eman dion gardentasun hori, nik uste dute horretan bai, Mikelek kriston gardentasuna eman diola, indarra zarri du garbitasun horretan eta ahotsari kriston garrantzia eman dio. Izan ere, eskatzen nion jeisteko mesedez, esan nion mesedez, jeitsi ahotsa, ozen egin dago, gu roka egiten dugu, eta disko honetan ematen du ahotsak gidatzen duela dan, eta hori nuen nahi. Eta berak ezetz, ahots hori entzun behar dela, eta horretan azkenean jeitsi zuen, pixka bat, baino pentsatzen dugu ekoizpena eta bueno, oso erraza izan da berarekin, berez ez gaitulako gidatu. Bera izan da, esan bezala, bosgarren kidea, eta dana egin dugu elkarrekin, berarekin. Ez da ekoizle mota hori, ez da produktore mota hori. Inertzia baliatu du. Hori da. Ez da produktore mota hori, ez, berak, eta bere eskuetan uste duzula dana, eta ez. Eta badakizuela bateriaen kajak sonatuko duela berdin, grabatu dituen azkeneko 10 diskuetan bezala. Hori da. Izan da, hasieratik izan da, bera, sartu dela proiektuan, eta polita izan da, berarekin lan egitea, eta danon artean adostea dana. Eta hori bai, lehenengo nahasketa berak bidali zuen, eta horren arabera egin dugu dana, ez da, lehenengo nahasketa berarena da, ez? Eta orduan adosten genuen, bidaltzen zuen, adosten genuen, hau igo, hau jeitsi, hemen zertzatuko dugu, eta orduan denon artean egin dugu. Baina oso, ez dakite, lehen esan bezala, etxean bezala ongara, ia urte betez, eta ja azken nahasketa hau izan da, hori, ginda, ez? Pastilaren ginda, eta oso ondo.
Eta aipatu duzu letra guztiak eta abestiak zureak direla, baina justu entzuten ari garen hau Amoiuzko kanta, bakigu ez dela zureak, baina bertso puxka da, oso bertso ona da, indar pila badauka, batez ere erdialdera hor hartzen du, nire uste dut, hasieran bat ari dela konturatzen, abesti hau, bertsioa da, abesti hau Amoiuzko kanta da, eta erdiraldera edo hartzen dula indar berezi bat, eta berezitza aipatute imaginatzen dut Mikel Casalizentzako ere berezi izango zela grabaketa, imaginatzen dut uneagatik eta dena ere areta gehiago, orduan ezagik zer daukagu hor kontatzeko honi buruz. Berak ez zuen espero, eta abesti haue Inigo joan zenean egin nuen, bere omentzeko garaian bakarrik jotzen duen, eta nire zuzenekoetan sartzea erabaki nuen, omenaldi gisa, ez? Eta neu gorriaken badauz bi abesti nire favorituak utxunienak dela Itxoiten eta Amoiuzko kanta. Itxoiten egin da neukan ja, zuzenekoetan, luperrarekin, eta Amoiuzko kanta ere luperrarekin sortu nuen, hainbat kapa egin nituen. Eta taldearekin egiterako garaian aipatu nien indarra eman nahi niola, kaina sartu nahi niola, baino birkiten sigiluan. Eta Mikelek ez zuen espero, eta batean entzun zuenean, Inigoren omenez egin denuen, da oso ederra izan zen bera ikustea emozionatuta. Baino grabaketan izan ditugun unerik ederrena izan da. Bera ikustea emozionatuta. Niri rotzikara sortu dit, azaltzen ari zinen. Eta are gehiago Mikel Kazaliz izan da, ez Mikel Anestesia da, eta ezagutzen dugun Mikel hori, ez? Gogorra da, ez? Eta kontrakoa, ez un pedazo pan, eta oso mistikoa eta espirituala da eta gozada bada, beraekin egotea da itzeitea, eta emozionatu zitzaigun da oso ederra izan zen. Bai. Aipatuko ditugu bide batez bide lagun danak, zer horrek grabatu dituzu diskoan gitarra batzuk eta ahotsa, Patxi Agirrek baxua, Mikel Palentzuelak gitarrak eta Ilargi Agirrek bateria. Idoia Atxeri izan da, pianoan, ezinbestekoaren ziega bestian, aipatu hitzak gehienak edo zureak direla, badago hor Idoia Hernandezekin elkarlanean egindako musika edo, ezinbestekoaren ziegan. Mikel Casalisek Zarozko Fidelenia Estudioan grabatu eta masterizatu du diskoa, kontatu diguzun bezalaxe, diseinu eta argazkia Itziber Orkolagarena da, hementxe daukagu guk dagoeneko sinadura eta dedikatoria goxo-goxoarekin diskoa eskutan, eta gero badaude halako esker bereziak, familiari, lagunei eta beste hainbati, baina diskoa eskutara iritsi arteko bide lagun guztiak hauexek izan dira. Zein izan da prozesuan mugarri esanguratsuena zuretzako? Diskoaren aurretik behin sonidoa da ajustatu eta hemen, aurkitu dugu sonidoa. Edo nahasketetan konturatzea diskoak bazuela zerbait. Edo estudioan, bada mugarri bat, prozesu honetan geratuko zenukena, aipatuko zenukena? Mugarri bat, ez dut ulertu. Bai, baute den momenturen bat, benetan izan dena oso esanguratsua. Zuretzat diskoaren prozesuan hartu duena bere biziko pixua. Izan daiteke, prozesuan zehar abesti batekin bukatu eta konturatzea, diskoa hemen dago, izan daiteke nahasketak entzuterakoan, izan daiteke lokalean behin ja arregloak gutxi bera bere ikusi zenituztenean, ez dakit. Nik uste dut nahasketa entzutean izan zala. Nahasketa entzutean konturatu ginen zer nolako pixua zeukan, diskoak, bai. Izan ere, esan dizuedana, hasierako asmoa zikinagoa zen. Soinu zikinagoa tematia eta disko rockero... rockero baino, ez dakit, nire asmoa zen zerbait indiagoa egitea, ez, hasieratik. Baina konturatu nintzen, bapatean, ni behintzat, konturatu nintzen abestien gardentasun hori edo garbitasun horrek handitzen zuela, diskoa, bai, horretan, bai, konturatu nintzen matizak. Eta Mikelek horrei oso garrantzi handia eman zion matizak. Eta zenbat denbora eman zuen bilatzen soinu hori. Zenbat saiatu zena, gaina oso perfekzionista da,
izugarri, ezta? eta jo, askotan esan behar genion, ja, ondo dagoela, ja está, eta matizak dira, nik uste, eta entzun dut hortik ere, disko honek matizak dituela, asko, eta horrekin geratzen az, lehenengo nahasketaren entzutearekin. Enuen espero, olako soinu bat izan ere, zikinago espero nuen, baina kontatu nintzen, nire gitarra ez da horren zikina. Baina, bueno, eta gertatzen. Ondo dago, ez nuen espero. Eta gero ahotsarekin ere oso gustora geratu naiz. Izan, ez dugu erabili audiotuner. Autotuner eta olakorik ez dugu erabili. Dana izan da nahiko analogiko, naiz eta, ez dugu erabili Mikelen estudioan egiten duzuna, jotzen duzuna, eta berak moldatzen duena ez dugu erabili inolako... Bueno, egi asko dago eta hori nabari da diskontuzerakoan. Eta ahotsan askotan nabitzen dut nigu, eman desafinatu dut, baina bueno, eta Mikelek gogoratzen dut Mikelek. Baina, a ber, hori entzun behar da, ere, eta hor eskertu nuen, eta zenbat urte eramatza, 35, ez dakit zenbat urte eramatza Mikelek honetan, eskertu nuen musikari aditu eta ez, dela old school, ez? Horietako bat izatea grabatzen gurekin, porque esaten zuen, ez? Baina eske, honek magia, ematen dio, diskoari. Desabinatzen duzu, bale? Eta nik esaten, hemen gitarra linea honetan, eske, hankasartu dute, hemen ez da ondo entzuten, ez dago garbi da. Zema, eta zer? Eta hor, baloratu nuen, gehiago, hori, gaur egun entzuten ditugun disko perfektu hoiek, ez, ematen zuten hori, perfektasun hori baino, ez, gustatu zitzaidan hori, diskoan. Zatea, hemen gaude, baina neguren posterrak orman eta anestesiaren posterrak oma, eta esan nuen, ze ondo. Eta bai, horixe ere izan da, bai, giroa. Aipatu dituzu horrein abardurak eta matizoiek eta disko iristerakoan ez ustekoa, eta askotan eskertzen da teknikari batek, edo teknikari ekoizle batek, soinu bilatzaile batek, duen disko bat behin eta berriz entzun eta lantzeko gaitasuna, ez? Askotan sortzaileari nekagarri egiten zaio, dagoeneko nik hemen buelta gehiago ezin ditut eman, ez? Dena berdinari zaitzonatzen, eta aldiz eurek, Mikelek honetan, gaitasun hori konturatzeko ez. Hemen badaukagu zer lortua, honi bueltat eman bar diot, eta buelta da, fresko deskubritzea diskoa zer horrek ez. Berantzat freskoa zen, hori da. Berantzat freskoa zen. Izan ere, esan zigun, berak egintuen asko entzun aurretik, kontatu batetan soinua jarri egin zuen, 2000 zen, eta laudion ere ikusi gintuen, baina berez ez zuen ezagutzen lana hola, eta esan zigun, entzun zuenean, esan zigun, eske hau ere, lehenengo proba, igual, nola esan, gidak egiterakoan eta bera presegoen gordetzeko gitarra horiek eta bateria horiek, eta nion ez, a ber, hobeto egingo dugu. Baina ikusten duzu pertsona, teknikaria emozionatzen dala zure lanarekin, ez? Eta benetakoa zela, entzuten zenion, eta harrituta, ez? Eta hori ere, izugarria izan zen. Bera ikustea, piztuta proiektuarekin, eta gogotsu. Bai? Juri, galdera friki bat egin dezaket urrengo kantu eskatu horretik? Bai. Sandu, Mikel Prest zegoela zuzeneko gidoiek erabiltzeko maketetarako, eta galdera sortu zait. Diskoak klaketarekin grabatuta dago edo aske grabatuta dago? Klaketarekin grabatuta dago, bai. Badazpada. Eta ez dut gustoko, nik behintzat ez dut gustoko klaketa erabiltzea inola zerez. Eta izan ere, badira abesti batzuk, adibidez, minak galtzen, nire iritzian galtzen duela zerbait sentsibilitate apur bat klaketagatik. Baino ezinbestekoa egite zitzaigun. Igual beste batzuk egiten dute, baino guk momentuz ez. Kuriosiadatik zuzeneko linio horrekin, eta mentxatu, badago, bai. Zeinak bigarren kantu eskatuko dugu? Zein da bigarrena? Azalak. Azalak. Honi buruz zerbait kontatu behar dugu, edo hau ere nola ikusten duzu? Azalak Torkin eta refuxiatuen inguruan idatzi nuen, eta nola, oso aspaldikoa da, 2018an egin nuen. Eta kontatzen du, gure ongizate eremu honetatik nola laguntzen ditugula pentsatzen dugun, baino azken finean oso gutxi. Benetan laguntzen dutena dira hortxe lehen lerroan daudenak,
laguntzen dutenak dira, eta konturatu nintzen, egun batetik bestera, sare sozialetan eta kexatzearekin ez nuela ezer egiten, eta oso hipokrita, iruditu zitzaidan egiten nuena, eta utzi nion egiteari, eta hau idatzi nuen, abesti hau idatzi nuen, emakume afrikar bati hitz egiten diot, eta nola zer pasatu ben, onaino iristeko, eta bere azalan jarri nintzen, eta kontatu. Claro, nik hau guztia ez dut bizi, eta hemen nago, hemen zaude, gure lurran zaude, zurea izorratu dutelako, eta hemen zaude, bizitzateratzen da, eta utz diezaiegun lagundu dezaketenei egiten, eta ezaiei usten, claro, gobernuik eta oztopatzen dute lan hori, ez? Eta hortaz doa. Entzun egingo du. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Birkitek azalak eskiniko dugu. Abesti bat besterik ezin dizut eman, nahikoa izango ez delakoa, partekatzen ditudan gaitzekin batera, epela hemen goserik ez da salbu gizonen munduan, jaberiken hau saldu ez zait barrua ustu, haietako bakoitza gainetik kentzean, ala gainetik kendu zenean, jabez bila babes gabe utzi zaitu lurran erortzean, babes bila erroak hartu dizun zoroa ere itxean, iraganik gabe mareak hartu zuen, baimenik ez eta besoak behar zituen, ta nork esango du laguntzerik ez dela, azalak uzten digu, azalak uzten digu.
Babes bila Babes bila Babes bila Babes gabe utzi zaitu lurran erortzean Babes bila Erroak hartu dizun soroa ere itxean Iraganik gabe mareak hartu zuen Baimenik ez eta besoak behar zituen Ta nork esango du laguntzerik ez dela Azalak uzten digu Azalak uzten digu Bagoaz azken txampan murgiltzen eta... Igual ez dakit. klaketak behar ditugu txaloak emateko. Litze guke batere gaizki etorriko klaketa txalo egiteko. Ondora bilida termin kontzeptua? Bastante. Zer da klaketa? Klaketa deitzen zaio metronomoa emulatzen duen marka ritmikoari. Zaniteke klak, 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 eta kasu hortik klaketa, egia klaketa zineko zarataren oso antzekoa duelako. Pentsatzen hortik deitzen diogula klaketa, baina bai, klika ere deitzen zaio do metronomoa. Eta egia da musikariok orokorrean gorrotu dugun elementu bat dela, eta batzutan beharrezkoa dela, baina musikari magia pixkat kentzeko gaitasuna ere badu batzutan. Nik entzulengatik galdetzen dute, Ondorizea, zuzea bai. Erantzuna banekin. Dilatazio ritmikoa zitze egin zigutenean bezala. Noski. Bai, garbi daukat. Eta zeintzan beste kontzeptua, beste bat hortik. Batzutan friki xamar jartzen dira musikariak, ez gu, behin Xabir, kaltzada entra izatzen eginean, flautista bat, giro garaikidean, eta uste Kandinskiren esposizio batean musika sortzen ari ziren, eta zaten, kanon bate sortzen dugu ensemblean, baina kanona sortzen da dilatazio ritmikoaren bitartez. Eta bukatu genuen entrevista, Javier, eskerrik asko, pin pam pun, eta agurtu genuen saioa, arratsaleko 6ak, bier arte, pin pam pun, dago juri, zer da dilatazio ritmikoa? Bueno, nik uste dut, hau dela, baina nik ere nuen kontzeptu hori oso integratuta buruan. Eta bain, kontzeptu hori saiatzen naiz konversazio guztietan sartzen. Bai, da, klaketa ere sardezakegu edozin konbertsazioetan. Hoi da, bai. Klaketa ez, baina zuzenean sarraskiari heldu behar diogu. Sarraskia. Bueno, letretatako gauza asko aipatu ditugu ja, azaldu dituzu, baina, galderatxo batzuk egingo izkizut. Adibidez, diskoaren lehenengo esaldiak hauek dira. Eta ulertu zuen, ateak ere baduela autodefentsa mekanismo itzela irekitzen, topean eusteko bortizki itxiz gero kolperik ezartzeko. Eta diskoko azkeneko esaldia da, giltza ateko zerraietik kentzeko, giltza gure esku aurran uzteko itzuli ginen. Ate itxi asko topatu dituzu zure ibilbidean? Ibilbidean ez. Ez, egia esan. Ireki zaizkit, beti. Baina disko honen kontzeptua hortik dator, ez? Frustrazio horren onarpena atea ixten deneko momentuan dator, ez? Eta inertzia, berez, behitu, kanporatu dituzun bi abesti hoiekin, alderatu dituzun haiekin, gauza bitxia gertatu zait. Inertzia izan zen, diskoaren lehenetariko
bat, naiz eta, bueno, batzuk aurrera baino, bueno, pertsonalak direnen artean, lehenengoa izan zela uste dut, bigarrena izan zen, eta ezinbestekoaren, eta 19koa da, eta ezinbestekoaren ziga 21koa da, urtarrilekoa, azkena. Eta inertziak kontzeptu batetik abiatu zen, inertzia, eta bestea ondorio bat da, ez? Eta hala ere, ederra izan da, igual, ateengatik, ez? Zuk aupatu duzun lotura hondegatik, orain konturatu naiz, inertzia dala, ezinbestekoaren zigaren sintesi bat. Nahi gabe, beste kontzeptu batetik abiatu zen, da beste emozio mota batetik, ez da bereziki bikote harreman horren bizipenetik jaio, baino elkarren ondoren, bata bestearen ondoren entzuten baduzu, konturatzen zara inertziak sintetizatzen duela ezinbestekoaren zigan kontatzen dudana. Eta igual ateen konexio hori hor dagoela, ez? Bi ate daude, baina inertziaren ateak zeregin badaka, eta besteak zigaren ateak beste bat oso ezberdina, baina hala ere ateak dira. Ona. Ba, hurrengoa. The girl and I didn't know, so we missed the start of my life. Neskak eta biok ez genekien, beraz nire bizitzaren hasiera galdu genuen. Uste dut, emakume asko identifikatuta sentituko garela esaldi honekin. Gizonezko mundu batean gauza asko egin gabe uzten ditugu, edo berandu hasten gara gauzak egiten, edo beldurrengatik, edo aurre iritziengatik. Inertzia zatera zaizu abesti hau, edo bazenekien feminismoa landu nahi zenuela diskoan? Ez dut nahi eta landu feminismoa landu nahi zanagatik. Abesti honen kontzeptua, darama nire barruan, eske bertan kontatzen dut nire abezaroan eta gaztaroan galdu nituen esperientziak emakumean neska izanik, ez? Garaian 80. Hamarkadan, neskok ez genituen mutilek egiten zituzten gauzak egiten, neskon gauzak egiten genituen, eta nik nahi nuen jokei pistan jokatu, patinaje artistiko egiten genuen botak ematen hor pistari, eta nahi nuen mutilekin jolastu jokeian, edo parkean nahi nuen skater izan, eta neskoi tokatzen zitzaigun skater hoien neskalagunak izatea eta bankuan itxoitea, ez? Comiendo pipas. Eta garaian, ez genuen egin, etzolako eredurik, ez zegoen neska skaterrik, eta ez zegoen jokeian jokatzen zuen neskarik, ez zegoen ere parrandan astebururo norbaitekin, behitzan nire inguruan, norbaitekin enroiatzen zan neskarik, eta enroiatzen zan neska hori, horrek bazaukan izen bat, ulertzen. Edo ez zegoen neskak eta mutilak, eta abestian aipatzen dut, neskak eta mutilak atseginaz izatearen kontzeptu hori, eta neska bat atsegin zuen neska lizuna zan. Mutilekin ibiltzen bazan, neska bat atsegin bazuen lizuna zan. Era una guarra. Hola, ez? Orduan, gaur egun ikusten dut, zer nolako abantailak edo zer nolako bizitza dakaten neskek, eta esaten dut, eskerrak, ez? Gertatu den, baina zenbat urte pasa behar izan dira hori gertatzeko, eta berria da. Kontatzen naizen hau, neskak ikusten ditugu orain 10 urte edo hasi direla mutilen gauzak egiten, ulertzen? Eta 30 urte pasa dira nire gaztarotik, ez? Eta amorratuta idatzi nuen hau guztia. Eta gitarra elektrikoak, orduan, gitarra elektrikoa ikasten hasi nintzen, ez zegoen neskari Gasteizen ikasten zuenik, ez zegoen apenas neskarik ikusten instrumentua jotzen, ia inor, eta oso harro nengoen horretaz, eta mutilekin ibiltzen nintzen, haiekin aritu, eta oso harro nengoen horretaz, eta azkenean kendu nuen, ez, barruko arantza hori, ez, eta gitarra elektrikoak, eta musikak, eta talde bat osatzaz, taldea sortu neun nik 2001an oran, guzti horrek lagundu zidan beste guztia gainditzen, ez? Eta gaur egun naizen emakumea lantzen eta garatzen eta birkit bihurtu ondoren hartu dute benetako indar hori hau guztia adierazteko, bai.
Eta azkena aipuengatik galdetu nahi dizut. Ze badaude hor Clarice Lispector, Alessandro Bariko eta Antoine de Saint-Exupéryren 3 aipu. Zergatik hauek? Zergatik autor hauek edo zergatik aipu hauek? Bueno, oso aiputzalea naiz. Eta batez be Facebooken nabilenetik, ez? Facebooken agertzen zaizkizu orrialde batzuk, batzuk txorrada batzuk dira, baina beste batzuk beste batzuk literarioak diren eta oso onak direnak. Eta esango nuke, nik biltzen ditut eta gordetzen ditut erabiltzeko ondoren edo eta diskoaren letrak jarri nituenean bankapen edo jarri behar genituenean konturatu nintzen agian abesti batzuk ez direla ulertuko. Hau da, nik enuen biraka abestia, adibidez, biraka abestian ematen du kontatzen ari naizela haustura bat, ez? Edo bikote harremanaren apurketa, banatzea. Eta kontrakoa nahi nuen lortu, banatu behar zara, elkarrekin jarraitu ahal izateko, banatu behar dituzu esparruak, eta berriz hasi, edo ez dakit nola, kontatu ez. Eta orduan aipu hori sartu nuen, horrexegatik pista bat emateko. Ze enuen egin nahi tipika canción de banatze zara eta biraka, tiraka, eta azkenean ardatzak banatu behar ditugu, ez. Ulertu behar da, buelta bat eman nion horri, eta aipua jarri nuen da. Gero bestea zan, zein zan bestea jaztuta euskat. Minan, Alessandro Bariko. Minan, bai, Alessandro Barikoren aipu hori, iruditu zitzaien irakurri nuenean, Zuen behimenakin, entzuleari irakurriko dizkiogu, ze uste bere indarra dutela, ez? Alessandro Barikoren hau, da, min bitxia da, inoiz biziko ez duzun zerbaitengatik nostalgia zitze hiltzea. Eta birakana zen, kideak ez dira betirako berdinak izango, eta horrek maitasun berriak sorditzake bikotean. Hori da, maitasun berriak sortzen dira, izan ere, kideak galdetzen direlako, eta berriz maite mintzen zara, igual desmaite mintzen zara, eta gero berriz bapatean berriz maite mindu, baino beste batzuk bihurtu garelako, ez? Eta beste pertsona berri bat garelako. Eta nik uste dut horretan datzala, ez? Harreman baten iraupenaren sekretua, ez? Berez bestelan banatuko ginateke, ez? Zimaz, hau amaitu da, eta listo, baino gero zerbait gertatzen da, bapatean berriz maite mintzen zarela, ez? Eta horretarako haustura bat egon behar du, eta hori da. Eta bestean, Alessandro Barikorena, izan ere mina bestiak, barruko min oso fuerte, oso indartsu bat, atera behar nuen barrutik, eta frustrazioari dagokio ere, min hori, eta topatu nuen horretan. Badira gauza batzuk inoiz lortuko ez dituzunak, eta nostalgia ziltzen zara, ez? Bizi izan bazenitu bezala, eta bizi ondoren galdu izan bazenitu bezala, baino egia esan ez dira heldu inoiz, baino hiltzen zara nostalgiaz eta mino horrekin, nengola idatzi nuen abestia, eta bikaini irutu zitzaien aipua. Eta gora azkena da, zinbestekoaren ziega. Bai. Hor duzu goiuri. Bai, zuke bai. Baina irakurrizuko, nik nahi irakurtzea. Irakurrizuk. Maitasuna ez da kaiola, bakarrik egotea askatasuna ez den bezala. Lagunduta egan egiteko askatasuna da maitasuna. Jabi izan gabe izaten ustea, alegia. Horixe. Ze hona dan. Horretan ere oso oker gaude, ez? Betzatzen dugu bikote harreman bat eta abestia hortaz doa, ez? Bikote bat harreman batetik ateratzean eta bakarrik egotean aske izango garela, eta egia da. Bai? Baldin eta ez baduzu ezer sentitzen bikotekideagatik, ez? Baina oraindik sentitzen baduzu, bakarrik geratzen bazara, aurrez jartzen baldin baduzu zure askatasuna eta zure bakardadea eta zure autonomia hori, oraindik ere maite duzunean, ez dut uste ondo aterako denik, ez? Naiz eta zeure burua aurretik jarri, ez? Orduan zertan datza askatasuna? Askatasuna datza guzti hori izatea bestea ondoan duzula, ez? Eta hortik doa bestia, ez? Neure askatasuna nahi nuen, bakarrik egon nahi nuen, eta esan nuen, alde egin nahi dut, horrela izan zen. Baina gero kontoratu nintzen, alde egitean ez nuela konponduko, beragatik sentitzen nolako oraindik, ez? Beste gauza bada sentitzea bestea maite ez duzunean, edo maite minuta sentitzen ez zarenean.
Eta zerotik hasten zara eta bakarrik zaude eta ondo. Jo, baino, ze egiten duzu, nola egiten duzu, oraindik, osea, galdu nahi ez duzunean, pertsona hori ez dut galdu nahi, baino hala ere ezinbestekoa dut bakarrik egon, ez? Eta orduan, hori, eske inertziak ekarri zizkidan hirurak, eske horrela da. Bapatean agertu ziren hor, eta esan nuen, jarri behar ditut, hauek jarri behar ditut. Eta hori izan zen. Bai, ongintezken hemen bihar arte egia esan Birgita Alonsorekin hizketan, baina uste dute agurtu ere egin behar dugula, azken kantua eskeniko digute berak eta Patxiri ere eskerrak gurera gaur hurbildu eta bajo akustiko hori estrenatzeagatik. Ez du nahi izan elkarrizketan agertu, Ni gomidatu dut. Bueno, baina hemen dago. Ikusten zaio, Baina solo txatia da. Biraka eskeniko diguzu, Uste dut birakari buruz ere esan beharrekoak esan da daudela. Horixe. Beraz, mila esker. Zuei. Plazer bat izan da. Eta... Niretzat ere, oso gustorago naiz, eta oso elkarrizketa interesgarria eta ederra ditu zait, eskerrik asko. Hemen dio gure sinaduran bigarren kafea, hirugarren ere hartuko zuekin, eskerrik asko. Beraz, hirugarren horren zai geratuko gara, eta konpromiso hartu beharko dugu, zuzenean ere, proiektu hau ikusteko, zenik bintzaturenik ez dut ikusi, eta hor bota digu, eta jaso ere jaso dugu. Helduko diogu, bai. Eskerrik asko bilei. Izan ondo. Aio. Mi esker. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, biraka, gure bagoaz bihar arratsaleko 6etan, arratsaleko 4etan, hemen izango gaituzue, baina aurretik gozatu biraka kantuanekin, nahi duzuenean. Txiripaz bizitza ekartzen nigu norbere pareko ardatz bat lagun
Aska ditzagun